Egunon guztioi, irudikatzen duzun bezala, Laida ez da hor gaur, beraz nik aurkeztuko dut astontako sixpacka, ale, goazen! Bagirak, Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalea eguneratzeko antolakuntzak transmisio historikoaren fasea hasi du lehengo astean, eta horretarako itxasun 24 pertsonek azken 60 urte hauetako ibilbidea kontatu dute pasaden larunbatean. Euskal monetak, euskoak 10 urte bete ditu aste honetan. Europako tokiko monetarik erabilienak urteurrena ospatuko du apirilaren 15ean Ezpeletan. 10 urte hauetan eginiko ibilbidea ospatzeko egun honetan kontzertu andana bat izanen dira. Astearte honetan 3. aldiz milaka pertsona bildu dira Baionako kaleetan erretreten erreformen aurka manifestatzeko. 10.000 bat lagun pasata izan dira aldi honetan haiekin hitz egiteko aukera izan dugu, beraz prest izan badazerran berria heldu den astean. Berri latza hurrengoa. Astelen honetan lurrikara handi bat gertatu da ekialde hurbilean. Turkia, Kurdistan eta Siria ukitu ditu eta hildako kopurua oraingoz jada 11.200 baino altuagoa da. Oraindik ere erreskate taldeek bilaketak segitzen dituzte. Euskal Herrian etxe bizitzen inguruan diren arazoei aurka egiteko 30 bat eragilek manifestatzera deitu dute apirilaren batean, herrian bizi izenarekin. Horretaz gain, biltzar ireki bat ere antolatuko dute otsailaren 23. Harrigarria, Kaliforniako etxe bateko pareta baten barruan 300 kilo ezkur atzeman dituzte. Ikerketa baten arabera, azken 5 urte hauetan okil espezieko txori batek paretan zuloa egin eta pixkanaka ekarri ditu. Mil esker guztioi sixpack hau segitzagatik, Laida espero biziki ongi pasatzen ari zaela skian, Hipolitetanik biziki ongi garazu gabe, laster arte eta ongi izan, musu bat!